Espainiako hauzitegi goreneko zigoradetuak inabilitatu egin du Kintorra, Kataluniako generalitateko presidentea. Hau bat hartu du gainera erabakia. Iritzita, torrak, modu setati eta e, sendoan egin ziola etzungor Espainiako hauteskunde batzordeko aginduei. Hala Kataluniako hauzitegi nagusiak emandako ebazpena berretsi dugorenak. gorenak. Kolokan jarriz, Madrilen eta Bartzelonaren arteko elkarrizketa maia. Zenbaiten arabera, torrak elkarrizketa mai horretan parte hartuko lute inabilitatua izan arren. Horrek bere irudia sendotuko luke bere alderdiaren meseetan eta Espainiako gobernuaren kaltetan. Bestek beste Espainiako gobernuak hauzitegietara eramanduelako gatazka politiko bat. Bitartean, bere aragonesak hartuko du benbeinean torraren tokia. Ala adoz dute, Junts Perkat eta Errezek. Reier Torrek, parlamentuko presidenteak ere, baduz ere gina. Datozen egunetan, zabalik utziko du, alderdiek presidente gaia aurkezteko EPEA. Ala ere, zila ziurtza jotzen da ez dela izango inbestidura saiorik. Beste beste alderdi independentistek ez dutelako uta aurkeztuko. Horrek esan nahiko luke, bi hilabetean presidenterik izendatzen ez badute, berroetan malau eguneko EPEAN automatikoki deituko direla hotezkundeak. Alegia, urtarril bukaeran edo otxaila ziren egingo liratekeela. Torra dagoeneko hartare du, plebizitu bat izango direla hautezkunde horiek. Alderde independentisten gehiengoak irabazten baldin badu, Kataluniako herriak argi utzia izango duela zer nahi duen Kataloniaren etorkizunerako. Zentzu horretan ikusi beharko da zein ondorio dituen Espainiako gorenak bere kabuz, parlamentuaren gehiengoak aukeratutako presidentea kargo batu izana. Zalantzarik ez da alderdi independentisten mesedetan izango dira. Beti ere hoiek gai baldin badira etxai aman komuna identifikatzeko eta euren arteko ikamikak alde batera guzteko. Horretarako, gai garrantzitsuetan adostu beharko dute, bestea beste, indultuen tramitea eta elkarrizketa maila. Horri gehitu beharko zaio, hautezkundetako tentsioa. Horain goz, lehenengo akordioa lortu dute. Torraren ondoren ari, hau batez, alizatea. Hemendik aurrera ikusi beharko da, datozen aste eta, eta zer gertatzen da.